Ez, beti da ez. Indarkeria sexistarik ez. Gaur egun ez da erraza kanonak apurtzea, gizartearen aurrean norbera bezala libre izatea. Travesti transexualak, gay eta lesbianak, sexu erasoen beldurrez herriko jaietan egun naiz gauez. Eraso sexistarik ez, ez hemen ez inonez, libre maita, libre bizi, zure aukerari eutzi. Eraso sexistarik ez, ezan ezazu ozen, bizitzan beldurrik ez, beldurrik ez, beldurrik ez. Arratsaldeon, gaur, bihar azarako 25 dela eta emakumeen aurkako indarkeriari aurre egiteko eguna, ekimenari hasiera emango diogu. Hor, erdian, haur hezkuntzakoek puntu more bat osatu dute. Beldurrik ez, bizitzan beldurrik ez. Azken urte hauetan, beti albisteetan, emakumeen aurkako indarkeri eraso eta bortzaketak. Hau da egoera latza, gizarte honen gaitza, entzestatu behar duguna gurekin, kizuna salatu behar da. Eraso sexistarik ez, ez hemen ez inonez, libre maita, libre bizi, zure aukerari eutzi. Eraso sexistarik ez, ezan ezazu ozen, bizitzan beldurrik ez, beldurrik ez, beldurrik ez, beldurrik ez, bizitzan beldurrik ez. Eraso guztien aurrean, ez izildu zalatu mugitu duzu aukera. Ez onartuta deus estatu, ez utzi erantzunik gabe horrelako jarrera. Zure eskuetan dago, hau onartzea edo behin eta berriz salatzea. Ez zaitez egon geldirik, mugitu, salatu, gelditu. Eraso sexistarik ez, ez hemen ez inonez, libre maita, libre bizi, zure aukerari eutzi. Eraso sexistarik ez, ezan ezazu ozen, bizitzan beldurrik ez. Eraso sexistarik ez, ez hemen ez inonez, libre maita, libre bizi, zure aukerari eutzi. Eraso sexistarik ez, ezan ezazu ozen, bizitzan beldurrik ez, beldurrik ez, beldurrik ez, beldurrik ez, bizitzan beldurrik ez. Gorrotoa zure begiradan, isladatzen da ezintasuna dakarkit burura. Denbora luzez daramazu bakarrik, zulotik
batzordetik zuekin hitz batzuk konpartitu nahi ditugu. Bihar, azaroak 25, emakumeenganako indarkeriaren aurkako eguna da. Hemen eta orain bildu garenok, emakumeenganako indarkeriaren aurkako jarrera tinkoa adierazi nahi dugu. Egun, oraindik ere, asko dira ikusi, entzun eta sentitu ditzakegun indarkeria matxistaren adierazpenak. Horregatik, eskola komunitatea osatzen dugun guraso, ikasle eta irakasleontzat ezinbestekoa da gure gizartean errotuta dagoen gaitz honi aurre egitea. Behar hori sentitzen dugu, eta gure esku dauden baliabideak erabiltzen jarraitzeko konpromisoa adierazi nahi dugu. Indarkeria ez zaigu gustatzen. Indarkeria mota guztiak dira itsusiak. Gainzuri indarkeriarik gabeko eskola izatea nahi dugu. Eta indarkeriaren aurkako txertorik onena samurtasuna da. Indarkeriari aurre egiteko tresnak landu ditugu azken egunetan. Hauen artean, tratu onak eta empatia. Tratu onak ez bakarrik gainontzeekiko edo hurbilekoekiko, baizik eta nire buruarekiko ere bai. Empatia sufritzen duten pertsonaren lekuan jartzeko dudan gaitasun bezala. Azaroaren 25, emakumeen aurkako indarkeriari aurre egiteko egunaren ikurra puntu morea da. Gure eskolako 4 eta 5 urteko ikaslek globekin puntu morea egingo dute, edo egin dute. Eta haien inguruan lehen hezkuntzako ikasleak mailaz maila jarri zeate. Azkenei, haien inguruan gurasoak jarri zeate, jarri gera. Denak kokatuta gaude. Eta orain, mutil edo neska berdin du. Denok zu, esango dugu. Eta minutu batez, denak geldi, globoak buru gainean eta kareta jantzita egongo gara. Beraz, mutil edo neska berdin du. Denok zu. Eta gogoratu, ez, beti da ez. Ez esateko eskubidea dut. Ez esaten dudanean, errespetatu egin behar nauzu. Ez, entzuten dudanean, errespetatu egin behar dut. Ostrukak ez gara, salatu erasoak. Indarkeria matxistari aurre egitea denon ardura da. Oain egingo duguna da, zuek eskolan landutako esamoldeak irakurri ditugu. Emakumeek eta gizonek berdin irabazi behar dute. Indarkeriarik ez. Indarkeriaren aurrean jolasik ez. Neskak mutil egin nahi duzuna, baina errespetuz. Beti zurekin egongo gara. Zu edo ni denok berdin. Tratu ona emakume guztientzat, denontzat ona. Kanpotik denok ezberdinak gara, baina barrutik denok berdinak. Emakumeen nahia errespetatu. Violentzia matxistari stop. Ondo tratatu ingurukoak. Emakumeak zaintzea denon ardura da. Neskak zein mutilak denok gara berdinak. Zu nirekin eta ni zurekin. Emakumeak ez gara printzesak. Denok garazu. Ez eduki bildurik, salatu. Elkarrekin egon behar gara, neska eta mutil. Emakumeok empatia nahi dugu. Beste behin ere, gainzurik adierazi du bere konpromisoa emakume eta gizonenganako berdintasunean. Eta bere konpromisoa indarkeria matxista edo edozein indarkeria adierazpenaren aurrean. Mila esker eta orain poliki puntu more hori desegiten hasiko gara, baina banan. Lehenengo, gurasoak atzeraka jarriko gea,
eta mailaka geletara bueltatuko gera. Lehenengo, 6. maila, poliki abiatu gelara. Denok zur, denok zur, zarena berdin du. Ez da zure arazoa soilik, ez da zure errua, ez da nahi duzuna izan zaitezkezu. Ez bazara, ez neska, ez mutila, zure izanaren emaitza errespeta dadila. Baite ditzagun gorputzak diren bezala, apain dezaguna zala momenturo nahi bezala. Inor ez da inoren menpe, inor ez da inoren jabe. Ematen badu maitasunik ez du, Hori baino beto egiten badakigu. hemen inor ez da inor baino gehiago, egin dezagun salto hemendik haratago. Beti da ez. Indarkeria sexistarik ez.